Eduardo Mokoroak 1915 urtean egin zuen lehen urreratzea konpositore italiarraren musikara, Missa Facilis obraren bidez. Eta 3 urteren buruan, 1918an erabili zuen lehen aldiz lengoaia gregorianoa, kantate domino lanean hain zuzen, naiz eta harmonizatu eta orkestatu egin zuen pieza hori. 2 minutu eskaseko obra labur honek 2 zati desberdin ditu. Lehen zatia, aipatu berri duguna da, melodia gregoriano bat ahots bakarrera, orkestra eta organoarekin aberastasun handiz harmonizatua. Eta horren kontrastea da bigarren sekzioa, erritmo azkarragokoa eta idazketaldetik anitza, hasieran horizontalagoa eta ondoren vertikalagoa, baina oso erritmikoa.